Erabilera aritzeko, eraikin bezala, amestu izan da, betirari.
Per tant, Ramon Jurrebasó, aginita bezalako aizkolari handia, eta aginita bezalako aizkolari handia zaparte, ditu, dikin, irujo, barriola, oleizola edo agintz lasa bezalako pilotarien arrobi izatea zaparte, hots, kirol gunea izatea zaparte, hainbat erromeri, musika, kultura ekitaldi antolatzeko gure bezala, auzokide eta bizilagunen bilgune bezala, jaio da auzo frontoia. Goraipatzekoa da, agina bezalako landa auzoei honelako azpiegiturek ematen dieten bizitza, eta auzokideen arteko harremanak sakontzen nola laguntzen dien. Urte askotako demandak azkenean ikusi du argia. Eta gaurtik aurrera horrenbeste amaitzen duzue frontoia egun errealitate dezute. Errealitate hau elitzateke posible izango Eusko Jaurlaritzaren eta Foru Aldundiaren ekarpenik gabe. Eta horregatik eskerrik beroena Eusko Jaurlaritzari bere ekarpenagatik proiektuaren 118.000 euro Gasteiztik etorri baitira. Eta Foru Aldundia ere bere 40.000 eurotako ekarpenarekin udalari ere zama agintzen lagundu diolako. Baita ere, eskerrak eman nahi dizkioke atzamendi enpresari egindako lan txukunagatik eta guztia epean bukatzea da. Aldi berean, eskerrak eman nahi dizkioke oleta elkarteko kide guztien. Auzolanean aritu eta gero, ez debein ere kontu izan zaterako udal eta zuen arteko elkarraren artean esfortzu guztiek fruitu emango izan duelako, zuen ekarpenak beti ere aintzat hartu ondoren. Eta bestetik, bereziki, eskerrak eman nahi dizkieke bi agintarrek. Beraiek izan bai dira kontsultaren arima, prozesu guzti honetan. Alde batetik, Josaje Toledori. Bera izan bai da, kalsab, kombustible horietariko. Eta bere ekarpenei esker, hasierako proiektu hura motz geratu delako, eta azkenean edo inauguratu behar dugunarekin konparatuz eta bestetik Patxi Plazaolari, aginako oso elkarteari. Berari esker, hasin bai nintzen ni, ilan da ikut urtea, udaletxean sartu beritan, aginako frontoiaren inguruan jakiten, ikasten, eta guztiok ezagutzen dezuten ez, ez nua bizua berari buruzko etzer berririk esatera osatuko. Bi, besterik ez da. Zuri esker, zuei guztioi esker, egon frontoia errealitatea da. Zuen konstantzia ikaiko posible ametsa azkenean errealitatea bihurtzea. Gare etza, horrela da, batxi zuen ezelako bizitakunekin kontatzea. Zuen baitzeate, zumanako baserritar guztiek batera, auzolaren ejemplu adibide garbia, eta horretik mila esker behin behin ere. Para ir concluyendo, quiero hacer una mención especial a la inauguración que hoy vamos a realizar. Por muchos motivos este frontón significa mucho. Para los vecinos, un anhelo de décadas que por fin hoy es una realidad, pero también pasará la historia de Zumárraga porque, y así será recordado, por ser la primera obra inaugurada en este nuevo tiempo de esperanza, de paz y de libertad. Que cumpla pues con la función de albergar no solo a las personas, sino también a los sentimientos y pareceres distintos de todo aquel que se quiera acercar a este precioso barrio de Sabiña y que sea un punto de reunión donde todos nos podamos encontrar. Hau, azkenean, frontoi hau, danon ametsa, urteetan esmeran esan dutako, egibitutako ametsa. Eta, bukatzeko, gaur, periodiko prentxan, irakurri dut, Litasun hitzetan, beraiek frontoira, bertxotan, eta bertxon egitera gerturatuko direla, eta erotariak pelotak agutea eta beste guztiok, bakoitza bere lanetan baino azkenen frontoiaz gozatzea. Baina trebetzi bat aitortuko izuet. Amaitzeko Litaso, egaina eta guztion baimenaz, pare bat bertxo abestu behitu. Etxaini bilakatu du zuen denon aleginak, ale hankaten ezen aldetik posez, betetzen dau zuen grinak,
pilotaren berri eder bat estrenatu du agian. Modu horrenik baote dago ospatzeko salma. Askatasuna eta itxuropena, dira erriko ondasun, frontoi hau izan, eta betidanik zuen denon eskakizun, anaikidetza eta bakearen ikur bihurtu dezagun. Thank you.